justo aurrezkuntza zuten irakasleak, gurasoekin batera onartu zuten ez eta A ereduan egon, ja euskara erabiltzea eskola batuan. 2003-2004, garren urtean izan zen, 2006an lortu zen ja eskola ereduan sartzea. Orduan goianen da, auzo honen aniztasunaren baietza esatea, eta baietz horrek dakarren gatazkak eta aukera, horiei lekua ematea eta hori posible egitea. Geu elkartea moduan ezagutzen dugu. Geu Gasteiz Euskalduna elkartea. Baina urte askotan bere ekimen nagusia izan zen aldizkari bat ateratzea, hau da lehenengo zenbakia, frakaso handiena ere bai, ez zuten ale bat ere saldu. Baina ikusten duten egin behar zela, eta gainera Gasteiz izan zen lehenengo hiriburua aldizkari Euskalduna izan zuena, eta horri eskerrak. Baina geu beti izan du geu aldizkariaren ideiatxo hori eta arantzatxo hori, ikusten zuen Gasteizek behar zuela hori mantentzea, orduan alea ateratzea erabaki zen. Alearekin lortu zena da, lehen Gasteizko berriak zirenak Arabara zabaltzea. Esan bezala gu Txagorritxu auzotik gatoz, eta duela pare bat urte sortu genuen gazte batzuen artean Txista Euskara taldea, behar izan bat ikusi genuelako auzoan, eta horren alde egiteko, gazteon artean, eragile desberdinetan eta auzoan bertan euskara sustatzeko eta euskaraz gozatzeko batez ere.